Grabatzen ari garen unean goizeko ordu biak izateko 19 minutu falta diren honetan, gaur Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan Elordik eta Rezustak Peña eta Albisuren aurka jokatu duten Binagako txapelketa nagusiko playoffetako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, atzo ostegunez, Altunak eta Martijak irabazi egin zietela Urrutiko Etxea eta Imazi eta horren ondorioz lehenengo hauek finalerdietara sailkatzeko txartela eskuratu zutela zuzenean, aldiz Urrutiko Etxeak eta Imazek, kasu honetan Artola eta Imaz bikote titularrak igandean jokatu beharko du hain zuzen ere Peña eta Albisuren aurka. Izan ere, bikote gipuzkoarrak 22 eta 15 gainditu dituzte garaitu ditu Elordi eta Rezusta, favoritoak ziren Peña eta Albisu eta pronostikoak bete egin dituzte gaurkoan Amorebi eta Etxanon. Gogoratuko dugu, lehengo astean batetik Elordik eta Rezustak larri irabazi zietela Laso eta Arangureni, tanto egin beharra zeuzkaten playoffetan sartzeko, gainontzean Laso eta Aranguren izango ziren gaurkoan Amorebietan, aldiz Peñak eta Albisuk ere irabazi egin zuten. Honen bestez, gaurko norgehiagoka honetara, biak ala biak, nahiko dinamika desberdinetan iritsi dira. Batetik Elordi eta Rezustak txapelketari hasiera oso ona eman zioten, lehengoan esan genuen bezala, baina txapelketa aurrera joan denean beherakada nabarmena egin dute eta azken fase honetara zalantza handiekin iritsi dira. Peñak eta Albisuk txapelketa irregularra egin badute ere, azken norgehiagoketan oso ongi jokatzen aritu dira, eta hori gaurkoan demostratu da Amorebi eta Etxanon hasieratik ikusi da norgehiagoka tentsio ikeragarrikoa zela, galtzen zuena kalera joango zen, irabazten zuenak igandean beste aukera bat izango du finalerdietara sailkatzeko, eta batez ere Beñat Rezustak eman dio hasiera oso kaskarra norgehiagokari, 6 eta 2 aurreratu dira Peña eta Albisu iaia ezer egin gabe euren aldetik, hau da, normalean txapelketan alderantziz gertatu izan zaie Peña eta Albisuri, eurek oparitu izan dute askotan asko eta horren ondorioz norgehiagoka askok ies egin diete, baina gaurkoan alderantziz izan da, eta Peña eta Albisu oso zuzen hasi dira, eta esan dugu Beñat Rezusta galtzaile eta Aitor Elordi ere ez bat ere fin. Gerora ordea 11 eta 9 eta 6 ere, 9 eta 4 barkatu, aurreratu dira Peña eta Albisu, hemen pixkanaka Beñat Rezusta asentatu dela esan genezake, norgehiagokan, jada pilotakada luzeak jotzen hasi da, baina Jonander Albisuk ederki eusten zion partida oso ona jokatu du Albisuk, galdutako bat edo beste izan du garbia, baina orokorrean bikain aritu da ataundarra, eta hor Rezusta ematen hasi denean, Elordiri ere aurrean etorri zaio aukera jokoan hasteko, Amorebi eta Etxanoko pilotalekuak badakigu errematerako beta handirikan ez duela ematen aurrelarientzat, baina jokoan hasteko egokia da eta Elordi horretaz baliatu da, eta ondorioz gauza handirik egin gabe ere 11 eta 12 ipini dira Elordi eta Rezusta, eta hor norgehiagoka naiz eta Peñak eta Albisuk nahiko dominatua zeukaten, hor susto txiki bat eman diete, baina gerora berriz ere joan egin dira, berriz ere Rezusta pilota oso garbiak galtzen hasi da, txapelketaren bigarren zatian ez da bat ere finibili Bergararra, eta gaurkoan hori berretsi egin du, batez ere azpiko pilota horietan, Peñak eta azpitik botatzen zizkion pilota horietan asko kostatu zaio Bergararrari, oso gutxi altxa ditu, eta normalean Bergararra alako pilotetan ongi moldatzen da. Albisuk berean jarraitu du egoki jokatzen, Peñak ere abiadura ematen, jokoan hasten, eta Elordi pixka bat jokoz kanpo geratu da, eta horregatik 18 eta 11 joan dira,
gero 21 eta 11 ere bai, eta azkenerako 15 hurbildu dira, elordik azken fasean egindako pare bat tanto ederren eta rezustak atzera emandako pilota batzuen ondorioz, baina gainontzean garaipen garbia eskuratu dute Peñak eta Albizuk 22 eta 15, naiz eta emaitzak ez duen hori isladatzen, jokoari dagokionez gehiago izan dira, askoz ere gutxiago galdu dute, eta argatik merezimendu osoz beste aukera bat izango dute igandean finalerdietara sailkatzeko. Aldiz, Elordi eta Errezusta txapelketatik kanpo geratu dira. Hauxe beraz, gaurkoz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.